Eta eskerrik asko. Prentsaurreko ona etorri izanagatik. Bienvenidos todos. Ongi etorri denok, prentsaurrekora, hau da gaur aurkeztu den 3 filmetako batean Donostiako Zinemaldian. Koprodukzio bada, Espainia, Belgika eta Frantziaren artean, eta izenburua du Evoluzion, eta zuzendaria Lucille Hatzijalilowicz da, barkatu auskeragatik. Eta dakizuen bezala, Lucillek irabazi zuen zuzendari berrien saria 2004ko edizioan, bere lanarekin Innocence. Eta prentsaurrekoan daude bi protagonistak, Roxane Dugan eta Max Bregan, eta 3 ekoizletako bat, Sylvie Pialat, Sebastien Álvarez besteak beste. Hasiko gara galderekin. Sylvie? Kaixo arratsaldeon. Gustatuko litzaidake jakitea nondik sortu zen istorioa, hau kontakizun hau, emakume hau artean eta aurroiek. Bueno, erantzungo dut frantsesez, gaztelania ez badut beraina ondo hitz egiten. Ara, nik uste dut ideia datorrela egonaldi bat egin nuela 10 urte dituenean erietxen egon nintzen, apendizitisa izan nuen, eta ospitalean sartu ninduten, eta uste dut hori zantzela lehen aldian nire bizitzen, helduek inguratu nindutela, nire gorputza ikutzen zuten heldu horiek, eta gainera prozesu medikoak egite zituzten, nik ezagutzen ez dituena, baina bueno, etzen ere oso gauza dramatikoa izan. Baina une arrunta da pertsona askorentzat, baina baita ere momentu intensoa izaten da normalean, eta hortik dator hasiera, proiektu honen hasiera. Eta gero, bai, nik uste dut hor sortu zela ospitalean eta ez itsasoan edo ozeanoan. Ideia etorri zen aur baten eta bere amaren harremanaren artetik. Hau da, aurren erabezaroan dago, eta amak ez dio ies egiten edo joaten utzi nahi, eta mantendu egiten du, pixka bat, bere sabelean esan dezagun. Eta ahalegintzen da, mantentzen aur baten modura, eta gero ama eta itsasoa gero goatorri ziren. Beraz izan zitekeen oso marko egokia historia hau kontatzeko. Hurrengo galdera, mesedez? La question en français, parce que mon espagnol aussi n'est pas bon. Galdera egingo dut frantsesez. Mesedez hitz egingo diguzu kastinari buruz. Hau da, antzezleen aukera, eta baita ere, ze itxura zuten pertsonaiek. Bai, egia da. Behar bada, bildurra ematen dite antzezleak zuzentzea, baina nire filmak ez dira oinarritzen antzezleen interpretazio batean. Ni alegintzen naiz, edo nik nahi dudana da, lan egin, gizakiekin, eta berdin zait antzezle profesionalak izan edo ez. Askotan erraxagoa da antzezleekin lan egitea kasu batzuetan, baina gustatzen zait pertsonekin lan egitea. Hau da, gai direnak gu unkitzeko, karismatikoak direnak. Eta batzuetan kastinean argazki bat ikusi eta esan dezaket, bai, zerbait dauka. Hori gertatu zitzaidan Roxanekin eta Maxekin. Hau da, nik bilatzen dut karisma bat, irudi bat, emozio bat, nire filmak oso emozionalak dira, oso emotiboak dira. Eta gero itsasoa, ama, barkatu eta Nikola eta Estela dira benetako pertsonaia, giza pertsonaiak, besteak dira irudiak paisaia baten barruan. Eta orduan ikuspegia bisualagoa da, itxura fisikoa kontuan hartuta, baita ere zentratu naiz bere itxura fisikoa. Eta
batasun ideia bat bilatu nuen zerbait narratiboa bilatzeko bisualki. Emakume hauek nahi genuen neko antzekoak izatea, ematen du arraiak direla, komatxo artean, hile gorridunak, oso txuriskak dira, baita ere afeitatu egin genizkien bekainak, ze itxasotik baldin badatoz ez dira ugaztunak, ez daukate hileri gorputzean, denak ez ziren ados egon bekainak entzeko orduan, eta batzutan dekoloratu egin genituen. Eta hileekin bazelantzak izan dituen, ze esanun, bueno, ez diet hilea afeitatuko, eta, bueno, baldin badira itxasoko izakiak, oso ederra irutzen Roxanekin, bere hileak dira. Eta pentsatzen dut azkenean, askatzen dunean bere hilea, orduan gizatasun toke bat ematen dio, eta orduan mutikoa marrazten ari danean ere bai, hilea ere margotzen zuen, beraz garrantzitsua irutu zitzaidan elementu bisual gisa. Gero Max oso intuitiboa da. Intuizio handia duen mutila da. Maxekin ikusi nun, karisma ikaragarria zuela, irribarre zoragarri bat, naiz eta egia esan, inoiz ez duen irribarre egiten filman. Hola, buenas. Filma ikusi ondoren, zalantza bat daukat. Ea argituko didan Luzilek. Hainbeste aurrerapen zientifiko dugun garaia hauetan, ez dakit uste duzun azkenean, evoluzioa bilakaera, aurrerapen zientifikoetatik etorri ordez, naturatik etorren itxasotik. Bai, eta evoluzio bat baina alderantziz, ematen du jatorrira itzultzen garela. Zuk esaten duzun bezala, aurrera egin ordez egiten dugu atzera gauza primitiboagoen gana. Zientzia fikzioa korronte bada, non dena oso lotuta dagoen naturarekin eta gutxi teknologiarekin. Nik behar nuen lotura bat naturarekin oso fuertea eta baita ere biologiarekin, baina modu pixkat infantilean mamuen antzera. Ez dakit etorkizunean, gizadiaren etorkizunean itxasoa egongo den, baina jatorriak argi dago handi datozela, eta hau da sorkuntzen mundura etortze bat, zentzu horretan uste nuen beharrezkoa zela. Beharrezkoa zela bilakaera, alderantzizko bilakaera hori. Bai, bilakaera bat atzerantz ez dute hitza aurkitzen frantsesez esaten duzu zuzendariak, hau da, atzera bilakaera bat. Desde el punto de vista estricto... Ikuspegi cinematografikotik, zer esploratu nahi zenuen filmarekin? Zer aurkitu nahi zenuen? Nire ustez, lekuak filmatu nahi nituen. Niretzat, beti da elementu bat, nire filmen jatorrian dagoena, beti egongo da leku bat, giro bat, eta sentipenak. Nik filmatu nahi nituen leku horiek, baina baita ere soinuaren ikuspegitik, nahi nuen zerbait barrutik datorrena. Eta gero, zer nahi izan dut, unibertso bat sortu, mundu bat berez bizi dena. Eta gero, gramatika cinematografikoa hortik atera da. Nik nahi nuen ritmo kontemplatibo bat eman, geldoa, naiz eta gauza gertatu. Behar bada film honetan aurrekoetan baino gehiago landu nahi izan dut, gehiago barnea. Norbaiten barrualdea, eta gero Uarte bikain horretan, Lanzarote, noski oso inspiratzailea da. Eta baita ere egin genituen lehen lokalizazioak duela denbora asko, Lanzaroten. Duela 8 o 10 bat urte, Sebastianekin batera.
bera izan zen gure gida Kanarietan. Eta egia esan, inspirazio iturri bat izan zen. Eta arrazoi bat gehiago film hau egiteko. Lekua, hau da Lanzarote, berez gauza asko adierazten zituena. Hurrengo galdera. Kaixo Luzilentzat. Jakin nahi nuke zergatik pasada nahin beste denbora aurreko pelikulatik. 11 urte, besterik gabe. Ze gertatu da denbora horretan guztian. Eta gero gainera, mesedez, itzigia zuzean zekotasun ikusi dudan zure lehen filmaren eta honen artean denak biak uretan hasten dira, baita ere aurren erabeak dira, emakume batzuen zaintzapean, hor badira elementu batzu komunak direnak. Beraz, ote dagoen elkarrezketarik inozentzen eta evoluzionen artean. Pentsatzen nuen hain zuzen ere hori izango zela lehen galdera. Zergatik pasa diran 10 urte? Nik uste dute filma oso atipikoa dela, nire nintzen konturatzen. Baina Inozenzekin konparatuz, asko zera abstraktagoa eta hain narratiboatzena, hau izango da genero filma bat, narratiboagoa, asko zera errazagoa izango da finantzatzeko. Baina ez da horrela izan, ze begibistan denez, ez da genero klasikoan sartzen, eta gainera autore zinema da. Baina frantziar autore zinema izateko hain zuzen ere, oraindik ere film atipiko bada. Eta nik uste dut metafora, imaginarioa, ez dela oso erraza ulertzen Frantzian. Ez dago oso ondo sustraituta Frantziako kulturan. Film honek arazo badu. Finantzak eta badu, non jendeskok parte hartu du, batzorde askok, beraz kontsensu batera iritsi behar genuen. Horregatik, batzuk ez zuten ulertzen, eta ulertzen zutenak nahi zuten gauzak aldatu, beraz finantzak eta importantea izan da, pixu handia izan du gauzak egiteko orduan. Eta behar bada, hasieran filmak izan bertzuen garestiago, gauzak gehiago egon bertzuen, gehiago azaltzen zen, gertatzen zen, baina azkenean ezin izan genuen, nahi genuen pelikula hori egin, eta azkenean Silbiren gana jo nuen, eta une jakin batean Silbik esan zuen, hainbat diru izango dugu, eta kitxo, egin dezakezu filma, diru horrekin, eta nik esan nuen, ardezagun aizkora, gidoiaren parte bat moztu nuen, eta hori esateko denbora asko eraman hauena, ez dela gidoia idazte eraman hauena, baizik eta finantzatzea. Eta finantzatzen ari ginen bitartean idatzi nuen beste proiektu bat, evoluzionen egoeran. Baina bestela zein dut, uste dut ikasi dudala pazientzia izaten eta irauten eta eusten. Inozenzeri dagokionez, saiatu naiz film desberdin bat egiten Inozenzeren ondoan, baina narratiboagoa da, gertakizun gehiago izango du, akzio gehiago, eta aurrekin lan egiteko ideia hori, egia da oso antzekotasun importantea dela. Eta zenbat eta gehiago lan egin filman, eta hasi nintzenean prestatzen momentu baten esan nuen, baina gauza bera da, Inozentz bezala, hau da, ez da gauza bera, baina antzekotasunak daudela. Baina une horretan, hasieran enitzen kontziente, eta enuen inoiz esan diptiko bat egingo dut. Aurra kasu honetan, neskak, baina suerte txarragoa dute, ez dute dantzatzen bukatzen, baizik eta erietxe batean. Siguiente pregunta, por favor. Sí, está dividida en 2 partes. Bi zatitan banatuta dago filman, ere ustez. Lehen da bizi egoera nahiko zaila ikusten da bizi dutena. Eta bigarren partea, zergatik hain gauza impudikoa, auzi violentoa eta pudikoa, esate baterako gorputzea erakusteko batez ere azkeneko partean.
Ah oui, c'est vrai, en français, le jeu de mots ne marche pas. Bai, oso zaila da lehenengo partea itzultzen, bai, egoera hori, aurren egoera embarazoso hori, bueno, hitz hori, termin hori ez dago frantsesez, zentzu berarekin. Baina filmaren oinarrian dago ospitalea. Eta gero jatorri zen itsasoa eta parte hori guztia. Eta garatzen hasi zen, eta mundu horretan sartzen gara, ospitalean sartu aurretik. Uste dut filmak kontatu egiten digula gainera. Bueno, ni hasi nintzen ere itsaso ertzean, probintzia batean, eta guk harreman oso desberdina dugu gauzekin. Probintzietako jendeak, pixkatera hitz egiten da horri buruz. Eta baita ere, nera bezarora pasatzea, gorputza aldatzea, ze zailtasun dituzten mutikoak uretatik ateratzeko, amaren uretatik ateratzeko. Bueno, ez dakit erantzun dizudan. Siguiente pregunta. Galdera. Por favor. Que représente cette scène où les femmes sont toutes sur la plage et les enfants vont les voir et ils sont tous dans la boue et tout ça? Qu'est-ce que c'était le message là-dedans? Ouais. Je vais vous décevoir, j'ai pas de message. Decepzionatuko zaitut, ez dago inolako mezurik, ez dago mezurik filman, sensazioak eta emozioak dira. Ikusi duzu zer dueten eskutan zer dute emakumeek? Hau da, ez da ondo ikusten, baina niretzako ospakizun antzeko bada egiten dutena, nolabaiteko ritual bat. Eta ospatzen dutena da esku artean dutena. Aur horietatik lortu nahi dutena. Merci pour la question, Max, il a compris maintenant. Eskerrik asko galderagatik, bai, ulertu duzu. ¿Alguna otra pregunta? Otra. Baina kirken. Bai, hor norbait dago. Iruditu zait ulertzea zientzia fikzioari buruz hitz egin duzu. Eta printzipioz pelikula hau genero film bat zela, inozenziki konparatuz, galdetu nahi nizuke zein pututaraino, nahi izan zenuen narrazioa zinema fantastikoari lotu. Estetika fantastikoa erabilen nahi izan ote duzun? Ez dut nik egokitu nahi izan, eri zinema fantastikoa gustatzen zait. Bueno, oso gauza desberdinak dira. Terroresko zinema asko gustatzen zitzaidan gaztetxoan nintzenean. Eta 20 urte arte terrorezko zinema bakarrik ikusten nuen, horregatik markatu egin ninduen niretzako naturala da gauza hortik ikustea. Bueno, orain egin nahi du genero filma bat? Baina ez zen horrela izan. Baina bai, iruditu zitzaidan nahiko naturala, imaginaziora joatea, errealismora joatea baino. Beraz, fantasmagorikoa da, nolabait. ¿Alguna otra pregunta? Bueno, terminamos entonces la rueda de prensa. Merci beaucoup. Ah, pardon. Barkatu. Je voulais reposer une autre question sur la... Te galdera bat dut zuretzat. Zuzendaritza artistikoari dagokionez, ulertu dut, zu herrixka benetako batera joan zerela, nora hautatu duzu herria, eta gero barneko interior horiek danak
kolaboratu duzu filmaren zuzendaritza artistikoarekin. Proiektua idatzi nuenean nik ez nituen Kanariak ezagutzen. Jérôme esan zidan, ezagutzen zituen Kanariak eta hari bururatu zitzaion. Eta nik uste dut, uharte horietan, badaudela dekoratu batzuk, berak esan zuen, hor, badaude tokiak oso ondo doazenak idoiarekin. Beraz, joan ginen lokalizazioak egitera, eta Sebastianek teku batzuk erakutsi zizkigun. Eta oso interesgarria irutu zitzaidan antzaroten alde batetik, bazegoen zerbait ezaguna herri txuri horretan. Hori herri askotan ikusten da. Baina aldi berean, zerbait atemporala, itemporala zen. Herriskak berarima gordea zuen. Eta bestalde, zegoen sumendia, lur beltza, ondar beltz hori, osagai dramatikoa ematen zuena. Eta nahasketa hori gustatzen zitzaidan. Hau da, herriak bazuen ere itxura medikoa lehen aldiz joan nintzenean pentsatu nuen bertan berautetako toki bat zela, baina ez. Jendea dago, bere etxeak dituena, astebukarako etxeak, baina etxeak ia ikusten diren bezalakoak dira. Batzuetan ezikinkeria pixka bat erantzi dugun, baina iruditu zitzaidan oso potentea zela. Hau da, toki hori bazegoela. Herrian ez dugu ia ezertxo ere aldatu. Batzuetan lehiak pintatuta zeuden berdez eta gorrizak guk marroiez margotu ditugu oso atsegina ez izateko. Eta gero baita ere gustatzen zitzaidan nolabait filma sustraitu egiten zuela errealitatean. Hau da, nik nahi nuen zerbaitetan. Eta aldi berean nolabait filmak erreal egiten zuen, oinarritu egiten zuen. Laguntzen zigun pelikulan, filmean sartzen. Baina aldi berean inguruneak bazuen dentsitatea handi bat. Gero lan egin dugu asko koloreekin, herrian zuria eta beltza nagusia ziren, eta beste koloreak kendu genituen, noski emakumeen jantziak, danak pixkat modu militarra daude jantzitak, danak berden jantzitak, eta nahi nuen itxasoaren kolorea, agertzean gorriak eta violetak eta berdeak ikustea ospitalean. Ospitala baita nolabait itxasoa murgiltzea bezala zentzu batean. Hau da, erietxearen zeltasunek handiena zen, aurkitu barzala toki bat erreala izatea. Horregatik, bertan bera utzitako ospital batean errobatu genuen, ja egitura bat zuena, erietxe egitura zuena, eta aldi berean, pixkat landu genuen, pintatu genituen paretak berdez, aldatu genituen argiak. Ez dago proiektorerik filman, baizik eta dekoratuak dira argia ematen dutenak. Beraz, oso modu errazean egin genuen. Nahi genuen oso interbentzio minimalista egin, baina koloreari esker, xehetasun batzuk erantzi genituen. Eta ideia bat ematen genuen, hau da, esate baterako, mantxak zeuden paretetan, eta ez zetasuna erakusten zutenak hori egin du dekoratuei dagokienez. Eta gero, baita ere, egin du gara, dekoratu atemporal bat egiten. Baina, nik uste dut egia esan, hori 60-70 hamarkadan gertatu ziteken nire haurtzaroan. Eta dekoratuak eta argiak eskuti joan dira. Kolet, dekorazio buru oso ona da, espainiarra, oso ondo lan egin zuen, eta askoran egin genuen operadorekin berak ematen zion argia filmari. ¿Alguna otra pregunta? Beste galderaren bat? Bueno, pues ahora sí ya terminamos con la rueda de prensa. Merci beaucoup, muchísimas gracias a todos. Eskerrik asko denoi.